Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, prisma eta prismaren azalera ikusiko dugu. Ikusten dugunez, prisma bi oinarri dituen figura geometrikoa da, eta bere aldeak paralelogramoak dira. Kasu honetan, prisma ebakiz edo zabaltzen badugu, bere garapen laua lortuko genuke. Kasu honetan, bi oinarri hauek hemen agertzen dira eta prismaren lau aldeak hemen agertzen dira. H altuera batekin, kasu honetan. Prismaren azalera kalkulatzeko, kasu honetan, oinarriaren azalera gehi aldeen azalera egin beharko genuke. Errazago ikusteko ariketa bat prestatu dugu. Kasu honetan, oinarriaren neurria 11 zentimetrokoa da eta prismaren tamaina edo altuera 20 zentimetrokoa da. Ariketaren garapen laua egiten badugu, hemen oinarri bat bere aldearekin, eta beste oinarria, eta geratzen diren beste aldeak. Kasu honetan, ikusten dugunez, 20 zentimetroko altuera dauka aldea, eta karratuaren tamaina edo aldearen tamaina 11 zentimetrokoa denez, kasu honetan, beste aldeen tamaina ere bai 11 zentimetrokoa izan behar da. Orduan, zer egin behar dugu? Lehenik eta behin oinarriaren azalera kalkulatu eta gero aldeen azalera kalkulatu. Horretarako, hemen egingo dugu oinarri 11 zentimetro eta altuera 11 zentimetro. Orduan, oinarriaren azalera amaika bider amaika izango da. Kasu honetan, 121 zentimetro karratu. Ondoren, alde baten azalera kalkulatuko dugu. Zergatik, beste alde guztiak berdinak direlako eta bat kalkulatzearekin bider kasu honetan lau eginez lortuko genuke. Orduan, hemen amaika dauka oinarrian eta kasu honetan 20 zentimetro altueran. Ondorioz, aldearen azalera, kasu honetan, oinarri 11, bider altuera 20 izango litzateke. Kasu honetan, 220 zentimetro karratu. Alde guztiaren azalera kalkulatzeko, kasu honetan lau alde ditugunez, bider lau egin beharko genuke. Orduan, aldearen azalera totala kasu honetan 220 bider lau izango litzateke. Kasu honetan 880 zentimetro karratu. Eta orduan prismaren azalera lortzeko bi oinarri ditugunez, bider bi egin beharko genuke oinarriaren azalera eta gero aldearen azalera totala gehitu. Hemen egingo dugu prismaren azalera. Eta izango da, bi aldiz, hau OA deituko diogu, oinarriaren azalera, bi aldiz, oinarriaren azalera, gehi, kasu honetan, honi AA deituko diogu. Eta kasu honetan, aldearen azalera. Eta hau izango litzateke, bi aldiz, 121, gehi, azalera osoa, 880. Eta gure prismaren azalera, 1122 zentimetro karratu izango dira. Hau izan da guztia, gogoratu web orrian eta sare sozialetan jarraitu jakindun.